The mandate is to expedite, facilitate, and enable the achievement of, and I want to emphasize these two words, political normalization in the Basque Country. 2010, prior to that, 2011, political normalization in the Basque Country. It certainly sounded like madness to the International Contact Group, but that was the objective. Although aspects of our mandate, and in particular, I think in terms of the objective, our mandate has been achieved. Of course, the issue of political prisoners remains unresolved. But I think there are reasons, grounds for us all to feel positive about potential progress. There, of course, is the PNV. There's the pro-independence parties from Catalonia. There's Podemos, and of course there's Bildu. With that bloc, together with the Socialist Party, we certainly believe that there is scope for progress around political prisoners. But again, it's up to all of you, political parties who are here, civil society, organizations that represent and support prisoners, to push and to lobby and to make a noise and to make sure that the government does indeed begin to change and develop its position around political prisoners. Menadena ez abukatua. Orain, hemen bildu garenok konponbidean jarri behar ditugu gaur egun lehentasuna duten hiru gai hauek. Indarkeria adierazpen guztien biktima guztien aitortzerako aurrera pauso sendoak. Preso, ieslari eta deportatu guztien egoerari interbite integrala eman. Eta errelatu guztiak errespetatuko dituen memoria inklusiboa landu. Hiru gai horiek funtsezkoak dira gure herrialdean behin betiko finkatzeko giza eskubideen eta bakearen kulturan oinarritutako bizikidetza demokratikoa. Guk bere garaian, 1988an, Lizarra Garaziko garai hartan saiak erain genuen, ez genuen asmatu. Eta, bueno, ba, porrot horietatik ere etortzen dira pauso berriak, eta nik uste aieteko maiura osatu zutenek, ba, eukizutela alako argitasun bat, eta bide bat zabaldu zutela. Eta zorionez, bide hori bueno, ondo joan da, naiz eta ba, arazoak baditun bere ertzak oraindik konpontzeko, kasuan ba, presoen gaia, eta baita ere ba, biktimekiko mantendu beharreko ba, memoriaren jorraketa eta guzti hori. Nazioarteko harreman taldearen lana eskertu egin nahi dugu, dudarik ez daukagulako beraien lana izan ez balitz medio ez ginatekeela egungo egoeran egongo. Gogoratu nahi dugu bide gogorra izan dela beraien zatere eta ezin dugu aztu beraiek ere zer nolako oztopoak izan dituzten berain bidea egin alizateko. Edo zein kasutan esan nahi duguna da beraien lana hasi hori baino askoz ere egoera hobean gaudela une honetan. Baina badaudela oraindik ere Euskal Herrian behin betiko bakea eta behin betiko elkarbizitza lortzeko eman beharreko urrats garrantzitsuak. Eta edozein kasutan ziur gaudela orain arte bezala euskal gizarteak urrats sendoak emango dituela zentzu horretan eta guztion artean jakingo dugula oraindik ere geratzen zaigun bidea egiten. Nik uste dut garrantzitsua dela baita ere antolatutako gizarte zibilaren papera mahai gainean jartzea eta errebindikatzea, ez? Azkenean, erakunde hauek izan dira bakearen motorra Euskadin eta Euskal Herrian. Nik azkenean, nazioarteko taldea sustengatu duten talde hauek, lokarri bezala edo beste urte askotan kalean egon direnak bai violentziaren aurrean, etaren hilketen aurrean, galeren violentziaren aurrean edo tortaren torturaren aurkako manifestaldietan, gure EPKko kideak ere lehenengo manifestaldia 1978an konbokatu zutela etaren violentziaren aurkako erakunde guzti hauek gaur beraien papera errebindikatu nahi dugu.